guretzat horren ohikoa, eta beste askorentzat horren ez ezaguna den hori. Euskaldunok ohituta gaude jada egoera diglosiko honetan bizitzera, baina ez da gauza bat oso ohikoa dena. Horren normaldua dugu egoera, ezen askotan ez gara konstiente hizkuntza gutxitu batean aritzeak suposatzen duenaz. Eta gainera, pentsatzen jarrita, euskararen aldeko esaldi borobil eta unibertsal hoietaz gain, ezer gutxi daukagu esateko askotan euskararen inguruen. Argi dago, gure hizkuntzari beti ikuspuntu berdinetik begiratzen badiogu, inoiz ez dugula ondorio ezberdinik aterako. Goazen beraz, ikuspegi ezberdinetatik begiratzen. Zabalbideak eta aireak gure izkantzun gardena narna. Bada garaia noiz baitezari guragori gareko irabat. Bueno, K-O-R-R-I-K-A, korrika, bueno, onkixin berriro. Eta Emiliano Kulako glosetatik eta Bernat Etxepareren. Linguae basko nun primitiae liburutik denbora asko pasatzaigu. Baina hizkuntza bera hitz egiten jarraitzen dugu, linguae navarroron. Bueno, euskera, markatu. Eta horregatik gaur horri buruz egingo dugu, linguae navarroroneri buruz. Eta hortarako, bi gonbidatu berez ekarri ditugu. Venga, ongi etorri! Txalo, hori da. Zueke bai, txalo. Kaixo, Eneritz, kaixo, Dilan. Zer moduz? Ongi? Ondo bai. Posten naiz. Venga, aurkazu zen burua. Zein, nortzeate, nahi esan moduan? Eneritz naiz, Barakaldokoa, bueno, un poco nomada eskerraldea, eta hainbat herritan bizi naiz, bizi izan naiz eskerraldetik, baina hori, ez naiz inoiz mugitu. Eta, hori, hemen nago. Oso ondo, gora eskerraldea. Azken aldean badago nahiko mugimendu eskerraldearen alde, oso ondo. Eta ni Dilaniz, Erresuma Batuarra, 23 urte euskat, eta orai Siberuan bizi niz, badiz 2 hilabetean izala, eta orai bisitan etorri naiz. Joak, bueno, zenbat atzerritar etorri dian, zenbat atzerriko bisita, bat Murtziatiko, Erresuma Batutikan, bueno, Audiaga Internacional. Bueno, zerako pozazio hemen eukitzea Dilan. Zara uste dut, hizkuntzen inguruan ikono bat. Ez, baito. Bueno, eta ez horrek azute eskutartean, ez da? Bai. Nora hasiko da? Bai, bale. Nik ekarri dut hau, artziki dela, bueno, VHS bat, nire etxean zelako, nire etxean ez da euskaraz hitz egiten, ez dakitelako. Baina bai txikitatik jaso dut euskara hori telebistan edo hainbat erazberdinetan musika eta bar, eta horregaitik ekarri dut artziki. Artziki ikono bat, bai. Nik uste Euskal Herrian ez idan umeek orokorren oroitzen dutela oso ondo artziki. Ze polita. Eskerrik asko Eneritz, benetan. Hori da, haurtzaroko olako nostalgia, ez da? Bai. Bueno, eta zuk zer ekarri ez dut iran? Beraz, nik egia errateko errantzen idanean zerbait ekartzeko bidaian nengoen, beraz gauza gutxinokan, baina beraz aurratz edo pintz bat ekarri dut, ez dakit bakizuen orai maskara den sasoia dela eta Siberun, eta orduan aldikal, asti gauruz goizetan barrikada da, eta normalki diru pixkat ematen duzu, eta bueltan olako pintz edo aurratz ematen zute. Eta hola euskara pixka metafora gisa hartzen dut, bi gauzkat, eta netzako euskara naiz eta barrinaren beti diferentia den. Erran nahi baita ikusten duzue bi pintz oso antzeko, baina nik usteet gero uianetik edo gertutik ikusten malen bauzu, beti bagu zerbait berezia. Zoia pixka metafora txarra, baina ez nakan beste deusa. Aizu, oso metafora ona. Maskarak ez dut inoiz ikustak, kriston gogoa dut horrea juteko, orduan, oso polita. Hemen azkago biak, bi pintzak, eta hor. Eskerrik asko benetan, ze bi gauza eder. Haurtzaroa, folklorea, baina baita tradizioa dana batera, dana guztartuta. Bueno, hasiko gara, orduan. Beraz, dator lehenengo, galdera agian zail batekin. Nola bizi duzu ezek euskalduna izatea? Ze,
bada apur bat komplikatua, ez da? Ez da erraza izatea euskalduna. Ontzakin norkasi nahi duen? Hasiko naiz horrengoan. Galdera zaila, ez dakit, gerora etorri naiz euskarara, orain dela 4 urte, eta ez dakit, enetako auto bat izan zen, noski, ez zitzaidan familiatik jin edo, eta gero Euskal Herrian egia da gaitz dela egunerokoan dena euskaraz egitea, baina niretako gogorra baino polita eta aberasgarri izan da, eta azpimarratuko nuke diferentzia, hau da, urtez urte izan Inglaterran edo Euskal Herrian niri euskara beti kanbiatzen joan da, eta hori gustatzen zait, ez dela hola geldikorra edo. Hori oso garrantzitsua da, ez hori, hazen zaigu askotan hizkuntzak ez direla gauza bat dagoena eta hola mantentzen dela, baizik eta aldatzen doan zer eta gure ikasten gozen egin berdina dela, eta hori da ederra egia esan, bai? Hori bada zer horretu behar duen ikuste dut. Bai, azkenean gurekin aldatzen da, hitz egiten duen jendearekin. Adibidez, euskalduna sentitzen naiz, baina egia da nire egunerokoan ez dudala euskaraz hitz egiten, etxean gazteleraz bakarrik hitz egiten dugu, guraso kanbotarrak direlak, ez hemen jaioak, baina haien gurasoak bai dira kanbotarrak. Ordan ez dute euskara ikasi, gutxi gora bera, baina inoiz ez plenamente. Eta lagunekin bebai igual ohituragatik eta inguruneak ere ez du laguntzen. Baina bai nabaritzen dut nirea dela. Noski, zure parte da, zuen parte da, gure parte da, euskera. Esan dezun bezala oso zaila da, gatza da euskeraz hitz egitea egunerokoan. Tokia zuan agin errazagoa, baina esadotzen zailagoa da. Zuek uste duzu euskaraz egitea autopolitikoa, zuek esan ez auto bat dela, euskaraz hitz egitea. Nik esango nuke auto bat dela, bizitza asko zerrazagoa da gazteleraz. Ze uste duzue? Nik uste dut bai dela auto politikoa, badaude alderdi politikoak euskara hitz egitearen alde daudela eta hori bultzatzen dutela. Eta, klaro, zu baldin bazaude haien alde, egingo duzu esfortzu hori euskara sustatzeko. Taldiz badaude beste ideologia politiko batzuk haren kontra daudela. Noski, bai. Ez da, euskera uste egun bezala, zan diteke transfertxala, baina zure itxarrez ez dut uste espektro politiko ezberdinetako jenak hitz egiten duenik, ez? Ez dakit, gero niretako gauza bada Euskal Herrian honitzetan ikustet, badela idea bat kontzientzia edo badagoela, eta ados nago, erran nahi lehen enuen kontzientzia nekien Euskal Herria zertzen, nekien Euskara bat zegoen, eta jinen banintze oporretan enintzen hartuko, eta hori hartu dut, baina beste alde batetik iruditzen zait diskurtso bezala euskal gintzan oso errotua dela, eta igual bere alde txarra ere badauka, zabe pixkat kontzientzia bestek kontzientzia izango ez balute bezala. Nik uste ulertu behar dela guztiok ez dugula behar kontzientzia, eta pixkat empatizatzea ere, bestek behar bat ez dute guk ukan dugun harreman edo esperientzia izan euskararekin, eta pixkat jokatzea horrekin. Eta bestela, nik uste zaila dela nietako beti euskara, ez dakit, autu oberena dela pentsatzea, nik pentsatzeu badela, baina bestentzako behar bada ez da, beraz, jokatzea pixkat horrekin. Bai. Apur bat, ez dakit, populismo pixkat egitea azkenean, ez da esatea aizu, behira honatik itzen inbarrezu euskeraz. Hori da. Bai, egia da, azkenean inbarrezula proiektu bat bultzatzea jena, nik usaiz ezkerraldean, euskera bultzatzea edo Nafarroko herriberan, edo Baiona batean, Zorako zonalde erdaldunetan, jumarla beste bideatutatik, beste historia batak ere, zaian ezkerraldean jantzun bezala asko diagnostikan potik, eta orduan beste modu batera jokatu behar dezu. Bai. Eta, azken ere bada autu bat. Autu bat ere bada gaztelera zeo frantzesez egitea Euskal Herrian. Eta honekin lotuta ere badaude mito asko ez euskari buruz oso zaila dela hizkuntzarik zaharrena. Eta super exotikoa ez, horako gauzak. Ikusten zuen laguntzen gaituztela, egia esan, nik ez dakat oso laguntzen gaituzten, Esan ez agindor populismotik, hori horako gauzak esan behar dira generak hartzeko, baina... Ez dakit, nik adibidez, usteet euskara erakarri nindula pixkat horregatik ez, zartasunagatik edo zartasuna pixkat ikusi nuen hizkuntza zaharra diferentea, beraz badu bere alde honik edo bakit eta beste batzuk ere horregatik ikasi dute.
bere berezitasunagatik, baina bestetik ere egia da euskara beti bere izartasunez definitzen dugu eta hori eguneroko gauza bat izateko ez da oso praktikoa, ez? Beti tradizio, beti zeitz erabili tradiziozko hitza eta gero egiten dugun euskara pixkat gaitzetsi edo, beraz ustez oreka bat topatu berela, noski ez edo zer eta nahi duzun beste erderaka da, baina ikusi euskara gaur egungoa da, ez da, orain dela 4.000 urtekoa edo. Hori da, oso garrantzitsua, askotan hizkuntzarik zaharren diskurtso hortan, ematen du, hitz egiten dugula berdin, eske hori gezurra da, ezinezkoa da. Bai, azkenen hori, lehen esan duguna, joan da aldatzen eta gurekin batera, ez berri, baina bai, berri osortzen joan da. Claro, baina gu bezala, esan deguna ez da egonkora, orduan alatzen doan heinean, alatzen da. Eta handik horregatik diot, ez dakit zuen iritzia zer dan, baina gora sukaldatu aditza. Ni oso alde nago, Egia. Baina gero beste gauza pentsatzen dugula kozinatu dela erderazko hitza, eta hori ere ez da guztiz egia, ez eta Xiberon adibidez kozinatu esaten dute. Beraz, nik uste biek baute bere tokia. Nik uste dut baietz, baina horregatik sukaldatu onartu behar da ere, bai? Bai, Zagen dugu sukaldatu adibidez, Gipuzkoan Bizkaian gazteak zaten dugu sukaldatu, onartu ezagun hori. Egia. Euskaltzaindia, hau bat, deialdi bat, mesedez. Eta, bueno, esaten dugu euskara baitzen gaitula, baina askotan badago bereizketa bat Euskaldun zahar eta Euskaldun Euskaldun berrien artean. Zuek hori ikusten duzue? Zainetu ez zuen noizbait bazterkeria, izategatik Euskaldun berria, izategatik Euskaldun zaharra, edo horrelako zer? Bueno, ez ditute Euskaldun zahar asko ezagutzen. Nire inguruko denok Euskaldun berriak gara, ze ama hizkuntza gaztelera da, baina bai txikitatik ikasi dugu euskara. Orduan hori Euskaldun berria lakontzideratuz, hizkuntza batzuk duela 23 urte ikasi dezuna? Bueno, definizio bada. Gainera, karo, eske kontuan hartu behar da ere ez dugula, ez daukagu ohitura hori euskaraz mintzatzeko normalean, orduan ere... Bai, horrek agian, ez balin behar segundareko ditzen alean, usten zaitu kategoria hortan Euskaldun berri izatearena. Bai, ni lehen, hasieran ohitzen naiz gure irakasleak azaldu zigunean zertzen Euskalduna, Euskaldun ginela, baina Euskaldun berriak, eta benetako gauza politia zen. Gerora ohartu nintzen nolabaiteko sailkapen bat zela eta behar bada Euskaldun berriak pixkat baztertzen, edo behintzat beste kategoria batetan ezartzen zitula, eta horre pixkat batez ere ikusita Euskal gizartean olako bereizketa ez dela oso zuzena, erren nahi dute milaka errealitate daudela, eta adibidez eskolan ikasitakoa zer da. Eta ohartu naiz, erabiltzen da, baina ez da biziki errealitatearen islada zuzena edo egokia, eta badu hain neurri batean bere erabilera edo erabiltzeko joera, baina ena hain beste nola erran molestatzen zen eta ikusten dut gero pixkat nik uste bere indarra galtzen nahi dela, ez? Sarkapen bezala. Azkenean hori uste sortu zela garai batean ez ala hain erraza euskara ikastea eta orduan ikasten horiek Euskaldun berriak ziren, baina gaur egun esan dezuna, marmila realitate. Ze puntu orain esan dezakegu ikastolan euskaz ikasi duen bat dela Euskaldun berria? Edo ze puntu esan dezakezu zaila Euskaldun, ezakit askotan gatu daiteke ez? Orduan, erabat ados nago esan duzunarekin, eta gainera esan beharra daukat, Euskaldun berria deritzogunak direla Euskaren etorkizuna. Non lortuko dugu Euskaldunak sortzea Gasteizen, Ezkerraldean, Bilbon, Iruñan, Erriberan, Baionan, eta hor Euskaldun berrek berritu. Gero errango nuke Euskaldun zahar prototipo horretan dauden horiek gutxi daude, gaur egun esanet, zuk ere etxean ikasko zenun, baina eskolan bai, beraz. Euskaldun berritasun hori, nondik etortza irakaskuntzatik, baina gaur egun Euskaldun zaharrek ere egiten dute, gehienek. Beraz, kontzeptu bezala pixkat aldatzen nahi da, ez? Bai, erabat. Ni Euskaldun zaharra naiz, baina egia esan naiz nire ama Euskaldun berria da. Baina Euskaldun berria esan ikasetzen duela urte pila bat, eta egiten dugun erokan normal, ez dakatzen zurik, ez? Eta orain ator galdera bat, ni Euskaldun zaharra naiz, baina ez da importa. Eta jakineko nuke, Euskaldun zaharrak egiten zuten zozer
ez zaizuen gustatzen edo gortotzen duten Euskaldun zarren aldetikan, venga, hori izateko garaia da. Bai, ez dakit bate. Bai, a ber. Batez ere, adibidez, nik etx egiten dudala batuera bakarri, bai, ez dute oso ondo hartzen, edo, bai, ez molestatu, baina igual gutaz barra egiten dute, hori, euskalkia ezukitzagatik, ahoskera bai, karo, bizkaitarrok ez dugu ezberdintzen zetak, isak, eta horrekin bai, barra egiten dute, gainera, imaginatu ez duzula euskaraz hitz egiten normalean, kostatzen zaizula, saiakera egiten duz eta gainera barra egiten dizute. Horreik lortuko duena da euskaraz berriro ez hitz egitea. Noski, erabat, oso... Osea, kontrakoa. Oso ados, eta gasanaet, bizkaitarreko laitu dutela barkatu zabautzen, ez eta zeta ez dut ez da ezberdintzen, Sanaet. Eta batua, esan duan bezala, da etorkizuna. Beraz, jendeak isiltzea. Hola. Bai, nik ez dakit, ze erran bezala gaur egun ez detula hainbertze ikusten Euskaldun zar, Euskaldun berri diferentzia ez baitakit adibidez eskolara joan dena eta familian ikasi ez duena Euskaldun zar edo berri den, baina orokorki egia da diskurtsu hori dagoela nola erran bai pixkat Euskaldun berrietaz barre edo bintzat pixkat gaitxiesten dituena eta bai hori tarteka ikusten dut eta egia da ez dela oso zuzena eta ez zait haunitz gustatzen. Bueno, ari gara, esartu gara ja, ontan eta, euskera ez da eozein hizkuntza. Euskera hizkuntza gutxitu bat da. Ez da bakarrik hizkuntza txikia. Hizkuntza txikia da hizkuntza bat, islandesa da hizkuntza txiki bat, baina ez da hizkuntza gutxitua. Euskera hizkuntza gutxitu bat da, beraz, bakagu horrelako izendapen berezi bat. Nola bizi zen da, eta euskara hizkuntza gutxitu azkate arnasgune batzuk. Adibidez, ez dakit, zuberoan zeinan egoera oso naze, datuak ere askotan askoz zailago gira ekartzea zuberotikan, baina ez Barakaldo sartzen da zonalde bat erralduna. Euskara ofiziala da, baina ez arnasgune bat. Zuk uste nola bizi duzu hori? Zuk uste duzu baitugula aurreritziak horako tokiekiko? Bai, niri hainbat alditan ere igual sonen dut naute euskaraz hitz egiteagatik hori, ezkerraldekoa izan da, gainera Barakaldok duen famarekin, bi gauzak elkartzen dira eta baia semanitan atxo mucho bien. Ja, arrazoi, nik baia semanita dela meloet ireki behar dana, eta da esatea berez zelako, zala autogorrotorako nola baiteko programa bat, zentzu batean. Bai. Zaiten zuen karikarizatu, baina kanpoko begiradatik, beti oso espainol begiradatik zuen karikarizatu Euskal Herria eta evidentemente Barakaldo ez da horrela bakarrik. Eta, Euskaldun pila bat ezkerraldean, eta gero ez da gehiago. Ez, Bai, ikusten, igual inguruaren arabera, baina bai daude mugimendu asko horren alde daudela eta sustatu nahi dutuela. Oso ondo. Orduan, babesa eman bertzai momentu hori. Hori da. Eta ez dakit Siberua arnasgune bat denik estadistiken arabera bai igual, 120 baitakite, bazakiten. Ez dakit egunean nolakoa den, baina ni adibidez iritzen zaitu oso inguru Euskaldun batean hauela, eta hor beraz behar bada arnasgunea da ez da herri batean edo herri batera mugatzen baizik eta pixkat mugitzen zaren zirkulua, hemen bezala ez, baina berezikian atxemaiten dut frantsesa egiteko behar gutxi dudala egunerakoan, beraz hori behar izan daiteke arnasgunea, baina gero igual arnasgunea ere bada ez da egiten dara joan eta euskarazien ari izatea, eta hori ez da zarautzen edo olako herritan bai, baina hana ez, beraz egia da arnasguneaz, hori zer da, euskaraz egun bizi daiteken herria ez? Bai, izan daiteke, eta uste 150 baino gehiago euskaraz egiten duen toki bat. Azkenan ikuste dut, eta nire naiz arnasgune batean bizi, ez? Nire donostikoa naiz, edo ez arnasgune bat, eta hori esan dezuna, da jutea den dara eta euskaraz eskatzea, saiatzen naiz, baina askotan ez da posible. Eta topotea zunean, arnasgunetako jendearekin, hau da, zarauz bateko esan dezu edo, ezakit, Goierriko norbait. Edo olako arnasgunetako batekin,
oso bizio, oso desberdinak dira, biziok, eta euskarariko katena txikimendura desberdina da, zer behintzako nahi politikoa. Eta behintzat nabaritu dut ez da. Eta horregatik, nik ote honekin esan degula, ezin dezula aldarria modu berean egin euskararen alde hori, leheno aipatu dugu, baina aldatu behar dugu gure diskurtsoa Euskal Herriko toki ezberdinetara egokitzeko, ez da. Nik uste dut ere iparraldean ez dagoela belarri prest hau bizi idea hori biziki polita eritzen zait, baina iparraldean behar bada ez da inerrez egitea. Edo adibidez joatea Siberura edo Baxi Nafarrora eta itea lehenbiziko hitza baino egualdoko euskaraz, ongi da, baino ez da beren hizkuntza. Hori da niretzako, beraz, ongi da egokitzea edo saiatzea ikusteako adibidez Siberuan edo Baxi Nafarroan, beren hizkuntza edo beraientako etxekoa dena da frantsesa eta euskara, baina ez behar bada ez dakit bizkaiko euskara, beraz pixkat horrekin jokatzea eta erraten duzun bezala aldarria zer den eta nola egin pixkat hauzen hartu ez? Bai. Bueno, hau galderatxo bat, nola agurtuko dugun Siberu norbait? Kaixo ez? Kaixo ez. Egun hun? Egun hun. Eta hori arratsalde ezakit, seirak arte, egun hun, bai. Egun hun, bale, baki gorron zer esan egin dit. Edo iep bat ongi da. Iep, eta egun hun, ados, eskerrik asko. Bai, horro aldatu behar dugu. Aldarria egiteko modu hori, eta erabat, kaixo horren ez dugu esan. Ez naiz kaixoren kontrako, baina... Bueno, Barakaldon esan baduzu kaixo, agurtuko ez kaixo batekin? Bai, ez da eskerrik asko, naiz eta erderaz hitz egin eskerrik asko beti. Oso ondo, hori, horako gozak txikiak ere asko egiten dute, da pauso bat gehiago, eta gero beste pauso batekin euskara jotzen zu, ez? Horako gauza ere, izan behar apurat kontuan hartu horako gauzak. Eta, bueno, esan dugu euskara da hizkuntza gutxitu bat. Horren, badu hizkuntza gutxitu gehiago. Munduan, ez gu bakarrik euskaldunok. Eta, Dilan, hitz izait informazioa katalana hitz egiten dezula. Bueno, katalana oso mainstream da. Hitz egiten dezu gaelikoa. Gaelikoa, bueno. Ez gaeliko, eskoziakoa, alba. Alaba da? Ahoz, bai. Araba bezala. Bai. Eta, bueno, zemuzkoa hori ikasten, nola ikasten duzu? Aurreko urtean banekin pixkat, eta aurreko urtean asko ekasi nuen, egon nintzen lanian, eta pixkat Eskoziako arnasgun, azkenetako arnasgun batean, uarte batean, eta ederra, hizkuntza biziki diferentea, gero zaila da hola atxe maitea, ez da hemen bezain errez, ez dago barnetegirik, beraz pixkat txerkatu behar nuen mintzatzen zen tokia, ara joan, eta egin, eta polita da, gero BBC badago BBC gailikoz, beraz gero interneten eta pixkaten zuteko eta mintzatzeko badago aukerarik, eta badago ezakitzen bat iztun, 420.000 bat iztun, ez da honitz, baina aski hola mintzatzeko. Zederra, nik hori egin nahet. Batzen irla batera Eskoziara eta ikasi zagun Eskoziara, bueno. Eta nola bizi izuz? Bueno, lehenengo eta behin, nola saren da kaixo Eskoziaraz? Maten ba, edo halu. Bueno, gure Eskoziaren batek entzuen bagaitu. Maten ba, hori da, egunon bezala. Matan bezala, frantsesetik horre da. Esketan ala golduta. Eta nola bizi ez hizkuntza guztietok ikastean, hori gustaren zaitzula dirudi? Antza gustatzen zait, ez dakit euskara lehenbiziko izan zen, hori baino lehen hizkuntza handiago batzuk ikasi nituen, eta euskara, eta maitatu nuen jendek nola hartzen zuten, bestelako harreman baitzegoen hizkuntzarekin, eta uste horregatik, hizkuntza gutxitea gero zailagoa da, pixkat erronka ere bada ez, ikastea, gero ez da berdinak katalan edo gailikoa gutxiago dago, errekurtso aldetik, baina ez dakit gustatzen zait, denak, handiak txikiak eta hizkuntzak orokorrean. Hizkuntzak dira. Eta nik ala hizkuntzak gutxituekin jendeak eskertzen duela behizbot ikasten dezunean beste... Zalantzen gabe. Erabat. Eta eneritzu datoz Barakaldotik eta Barakaldon badago kontzientzia euskara hizkuntza gutxitua dana? Baina igual depende, ni mugitzen naizen inguruen igual badago gehiago, baina claro, es que depende ze nolako pentsamendua duzun eta kontzientzia, depende, ez dakate jende
jakin batzuk dakate orduan kontzientzia. Bai, hori da. Eta bueno, egia da ezkerraldean, bueno, metakagu Galizia independentza, bakizue Galiza zeibe, kero bost, tansugeiras, bueno, galego asko daude ezkerraldean, ez? Zuk hori ikusi duzu zure inguruan jena galego hitz egitea edo familia galegotatik etortzea? Bai, bueno, nire familia ez, baina bai ezagutzen dut gertuko familia hori Galiziatik datorrela, eta badaude ez dakit ezkerraldeko herri guztietan, baina gehienetan Santurtzin, Barakaldon daude galego taldea, Bai. eta bai egiten dituzte festak haien egunetan, Bai. Hori, haien dantzak, erakustaldiak eta bara egiten. Eske, ez dakit aurrekoan irakorren hon baitek entzuten zula, galegoa entzun daitekela kaletan, aiz adineko jendeak hitz egiten duenean, osea, da Bizkaian, jende gehienek hitz egiten duen hirugarren hizkuntza, euskera gaztera eta gero galego. Ez hori, Bai. ze polita. Eta bueno, gero ez dakit badagon, ez dakit jendeak badakien hor inguruan kantabrua hitz egiten zela, edo montañesa, edo horren eragina iritsi zala. Edo, ez zuk entzun dezu noiz bait kantabruari buruz? Ez. Ez, hori da Asturleoiren aldaera bat, montañez etzen ere bai, eta, bueno, bai, zaiten zen ezkerraldean ere. Orduan, hori ere, ez da bat ere gaur, eta hori zaiteke hizkuntza politika baten, ez dakit, ondoria. Bai, etorkinak eta Bai, azkenean lortzen dela, hori da. lanagatik. Eta, bueno, ningo guaporat ikusiko gozen zein gure ezagutza hizkuntza gutxituen artean. Zuek ze hizkuntza gutxitu ezagutzen dituzu? Zuek, bueno, hasiko garen eritzekin, ea zintzuk ezagutzen dituzun? Ez que ez da, Bueno, Euskal Herrian erran ez Euskal Euskal Herrian, Herrian bertan. bai, Euskal Herrian badago beste hizkuntza gutxitu bat, ez da euskera. Biarnesa. Bueno, biarnesa. Bai, bada. Bai, bueno, gaskoiera ere bai. Baionan adibidez daude seinaleak hiru hizkuntza eta jote batza Baionara, daude euskera, frantsez eta gaskoieraz. Eta biarnesa esan ezun bezan. Ez dakitzu beroan entzun ezun biarnesa tokiren batean? Bai, bueno, gero juten bezala bizikletaz ondoko herrietara, han badaude biarnesez mintzatzen dienak, eta baina ez da etxitxi beroan, baina ondo-ondoan. Ze polita. Eta gero maskaletan beti biarnesez iten dute pasarte bat. Ikusiko duzu. Gogo. Bueno, ni ari naiz aranesa ikasten, adibidez. Hori da gaskoieraren dialekto bat da ona, bueno, Katalunian, eta bala ikasi, eta orduan, hori, askotan ahazten zaigu, gaskoiera ere Euskal Herriko hizkuntza eta hizkuntza gutxitu bat da. Eta gainera Gaskonia hitza dator Euskal Herri, osea, Baskoniatik, orduan hori. Baina, bueno, beste ezagutzen duzu ez, galegoa, katalanak, Bai. Zer gehiago ezagutzen duzue? Gero, noski bere-bera eta beste herrietatek etorritakok, haun hitz dira, eta bakit ahotsak puntu eusek egin zutela zerbait hoien guztien ahotsak pixka grabatzeko eta ikusteko Euskal Herrian zehar bizi diren, ez dakit, herrialde eta kontinente guztietatik etorritako jendearen mintzazia edo hizkuntza nola den, eta Ze polita. hori oso polita zen, bai. Ahotsak puntu izan dezu. Bai. Bueno, klik. Bai, adibidez ere, gaelikoa ikasten duzu, eskoziarra, baina badago baita hizkuntza gutxitu gehiago, bretoiera ez, estatu frantsesean, eta baita ere egoera kaskarrean, ez dakit, baten gehiago bururatzen zaizue. Ze askotan katalana eta galegoa bestetik ez edo Badago bat, bakizu, Txinako komunitate bat dagoela Euskal Herrian, eta honitzetan ikusten dugu, pentsatzen dugu, mandariñera zego itzen gutela, baina izan ere gehienak, eta Espainia osoan, herri zehatz batetik datoz, nola itzen den, Wenzhou, eta han hitz egiten duten hizkuntza, deitzen da Diabloaren hizkuntza, txineraz, pixkat euskara bezala. Eta orduan, eta ez du zer ikusik, jendeak txinatarrak entzuten dutenean, pentsatzen dute Japoniara daudela. Eta horiek, haunitz, erdia baino gehiago hemen Euskal Herrian hango dira. Ze oso nola erran, interpresa gile oso finak dira, eta orduan, hola beste bat. Hori... Igual ez dugu diferentziak egiten txinera eta Wenzhouera, baina oso diferentea dira. Izango dira orduan, ez du inoiz haitu. Zuk ere ez. Ez baina, joazte interesgarria, benetan, babira. Horrengu bezala Diabloaren hizkuntza. Arro gomerga Diabloaren hizkuntza hitz egiten. Oiga. Eta hemendik ere egingo diegu,
alarri bat emunduko hizkuntza gutxitu guztiei. Jo, justa batzu, ezakit nahi bali mazue, bila web portal katalanean igozuten olako infografia bat hizkuntza gutxitu buruz, bueno, Europakoak. Era super interesgarria, beraz, mesez, sartu eta ikusi, ze da mundu zoragarri bat. Nik da euskara ikastea ere dala ederra, ez da, hizkuntza gutxitu bat dan enean edo. Bai. Bai, azkenan zer da euskalduna izatea? Baki norbaitek? Zaila da, bai. Euskara, beti erraten dugun ez, euskaraduna izatea, baina ez dakit, ni gustatzen zait euskalduntze hitza ere, euskaldundu, ze eritzen zait euskalduntzea dela euskara ez jakitetik jakitera pasatzea, baina bait ere etemako prozesu bat, ez? Erran nahi dute, oraindik euskaldun naizela erran dezake, baina hemendik eta 5 urten buruan bestelako euskaldun izanen naiz, beraz, euskaldun baino euskalduntzen gustatzen zait. Euskalduntzen, bale, oso ondo. Zuk eneritz baukazu gogoetarik, azkeneko gogoetarik egin nahi dezuna edo? Bueno, gustatu zait hori euskalduntzearena, hornitzeaz euskararen badaukan berezitasun ezberdinetaz, hizkuntza, ohitura eta dena hori jasotzea. Hori da, beraz, zurea egitea. Bai, mundu bat jasotzea azkenean. Azkenean, esaten askotan eta oso pesadagoak izango dira honek, oso astunak, baina euskara kosmobizio propio bat dauka, bueno, eta kosmobizio desberdinak ere ez, Siberun, Bizkaian edo. Beraz, mesedez, euskara ikasi, eta hitz egin, eta, bazkidetu klakera. Eta, eskerrik asko, ingo dugu azkeneko oihu bat, koro, kantu gregoriar bezala, ingo dugu K-O-R-R, venga, bat, bila, K-O-R-R-I, K-A, korrika, venga, urrengora arte eta eskerrik asko!